Aia San Pedro baiaran aurkitzen da aizterrazu. Jakinean jartzen zaitu lendikan ez badakizu. Aiarratzaldea laia igaro nahi badezu. Bertara inguratzea besten beharrik ez dezu. Euskaldun erromeria zuretza bada atsegin. Airo ipintzen dugu datorrena gozadedin. Trikitita porru salda pandango ta harinari. Aukera izango da bai nahi duena dantza egin. Zemenioa ere nahi duenak dantzatu. Danetik jotzen da hemen da zedorrek aukeratu. Lehenago pekatu zala, orain ez dala pekatu. Etzain madarikatuak majo zirikatzen gaitu. Baila honetan bada ez daki zenbat birtute. Argatik erromeria jaiero ipintzen dute. Euskaldun ohitura zarra bihotzez maite bai dute. Agur da jarrai aurrera mundua mundudan arte.
Altza niña. Altza.
Hoitek eta jotzia, Hoitek eta jarra,
Bueno, lau aizkolaria, berroketanak jokatu dizkara, Erbidia zientzenetik asko batzeko dira eta txalo egingo dugu. Gandian hasita, binaka egingo duten lanean, Xanta Sosa eta Oier Larritxea. Eta bertzeko horren gainean prez eta atzetik bere txandaren zain, Endika Goia eta Nerea Sorondo. Bikote bakoitzak zortzina korte egin beharko ditu, erdiko hauetan, txandan, batak bertzari txanda ematen. Prest! Eskore prest, idu, bi, bat, gozen!
da begira egongo da, gehientxoena. Bueno, berdi, txikia da horretan, eta ikero izan beharreko desafioa ikusteko. Baina, interesgarri egozeko da futbolazki. Hemen beran duguna, gure kiloteko kluba. Lau, eskolari potente ekarri izkigu. Bai, txikiak eta egin bizante hain bestei. Santa Taberre, Donatoren gomendioa, Donatoren agindua, gutxoko behitzen ari dela, Donato. Atzetik egin, ez dakitza izan erraten.
dituztela. Bako bien, venga. Zortzigarren azkena gorteetan. Txanda Arturo Santai. Orantxe Media. Venga. Azkeniko aldetik. Zazketatuko ditugunak tarte batera, bolekoak salgai daude ebaluazioan, nahi dutenek, erosteko aukera eta bukaeran zazketa. Zurekin agona giro infernuetara jitsita igo, dantzan azazu astiro, zein ederra den amigo, lurra iretxea erotea dastatzea berrigo. Aspiro, zein ederra den amigo, lurra iretxea erotea dastatzea berriro. Zure mirar
ginen, nego hartu baino lehen, gauan kantu bat eskuan, dudan, ertzen izkidan ondoren. Iazka dezagun bizitza elkarrekin, bitartez zertarako jakin. Oska dezagun gauero jargian, ilunaz oinarrian. Oska dezagun biharko eguzkian, alatorren beste guztian. Hala! Zein ederra den amigo, zurekin nagon aldiro, infernuetara jetxita igo. Dantzan azazu astiro, zein ederra den amigo, lurra iretxiaren odeia dastatzea berriro. Soineko kursiak, eta koinatu mozkorren kutak. Amaginarrean itxusiak, zizargabeko lore sortak. Onbidatu zurien garrasiak, elkariotan hautsitako kotak. Libre bizkinaiz aske, aske bizkinaiz libre, baina neronek alana leire delako. Libre bizkinaiz aske, aske bizkinaiz libre, hain elina beti bukatzen delako. Ez inoiz zenez ezkonduko, inorrez baitut bat azalteraina. Horregatik inoiz zenez ezkonduko, maite mindu berrez egiten naiz baina. Borrako ditut kotxero koreak, jende aurreko promesa hotzak. Erazun gorrien koloreak, titi erreteneko arrozak. Bankete garestien zaporeak, ordaintzeko lagunen sosak. Libre bizkinaiz aske, aske bizkinaiz libre, baina neronek alana aire delako. Libre bizkinaiz aske, aske bizkinaiz libre, maite mina beti bukatzen delako. Ez inoiz zenez ezkonduko, inork ez bainau maite behar baina. Horregatik inoiz zenez ezkonduko, maite mindu berrez egiten naiz baina. Ez inoiz zenez ezkonduko, inork ez bainau maite behar baina. Horregatik inoiz zenez ezkonduko, maite mindu berrez egiten naiz gaina. Egun heieka, inatxorien kanta, zaudien erregina, besoak zuri dituzukara, baratze barna ideizulegin, abe sekretuen ekila. Biriak egun, jautsien errenetan, mila koloren dantzan bihotzetan. Ez da sakonetik, eikitzen naiz gozurik, bihotza inbesterik, usuik azrenan tetxiturik. Zozketan bertako produktuekin osatutako bi saski eder ditugu.
Eta bertan mai gainean ongi daude, baino norbaiten eskuetan puskaz hobekio. Beraz, zatozte, boletoak erosi dituzen guzi horiek. Zer bat hartu jozuzuk? Dozena bat behin baduzu? Tokatu kontu zaizu, Bueno, ja, jenderik hurbiltzen den, zozketa ondera. Haziendak ere ikusiko ikusten gero, bendik ez dire mugituko. Saskiak, segurazki, zozketatu bezala, airea joanen dire. Etorri. Badakizu nola hartu behar diren? Begitu gabe, begiak itxita, bale? Bertzela errengote trampa dela. Ez dugu nahi trampa izatea, ez ez? Zein baren dugu lehenbizi? Hori edo hangoa? Zer saski lehenbizi? Haben horbileko hau? Bai? Bueno, begiak itxita, nasi dugu, ongi? Bai, a ber? Zuz ikusten? Bueno, hartu. Bueno, badugu lehenbiziko zenbakia. 1, 0, 2, 1. 1021. 1, 0, 2, 1. 1021. 1021. 1, 0, 2, 1. 1, 0, 2, 1. Zeinek erosi du zenbaki hau. Hemen inguruan dugun, ez dagoen. Oye, retxagarko alkateri izan tokatu, ez? Ez, bueno, hola. 1, 0, 2, 1, ez. Dufu, zuk zabat erosi jozu. Eta ez da hori, ez? Bueno, momentuz gordeko dugu hau. Honekin, saspiontarako. Ja, agertzeten eta bertzela, hemendik antarte batera egingo dugu bigarren saiakera bat. Urrengun izanen da, bale? Zeinek ateko du zebakia? Ui, batekin aski da, Neri berdin zait. Zeinek ateiko du? Venga, ba. Baina, hau jako eskor samarra da, Egin un esku inozente bat. Ez dakit nik, ez begillo, Zuko duzu bat erosia? Seguro? A ver, hola, vuelta. Itxi begiak, a ver. Venga, ba, nasi nahi bat zuer. Nasi du, baino soltatu du, hartu bat zena. Zein da? 1029. 1, 0, 2, 9. Bat ematek erosi bat imatu, igual bilek izan nahi du. 1, 0, 2, 9. 1029. 1029, 1, 0, 2, 9. Bigarren saski hau. Hau ere ez da tokatu, zer? Hau ere ez da teri, zer? 1029. A ber, taloko kola hortan zabetenak. Ez dute, bonetorik eskutan. Ez dugu nahi? Zer, bigarri txandingo dugu, mendikan txamar bat minutera. Bai. Urrengoan, natiko jugu zenbaki hobeak, bale? Bai. Hal baldin bada. 10 bat minutu utziko ditugu, norbaitek interesa baldin badu, zabaldu gorbarna, 1021 eta 1029 zenbakiak direla ateri direnak. Eta gero, hemendik 10 minutora. Hala, pues lanzin, etzak ordu. Ez. Ez zirin ez da beriak ere. Hemendik 10 minutora, bitartean zabaldu, 1021, 1029. Eta gero, bigarren txata. Egunon, ze moduz doa Hazienda ferie? Ederki, oso giro ederrean, hemen ikusten duzu, ja ordu bata da, hasi dira ja Hazienda biltzen, goiza ongi joan da, euri pixkat ere egin dugu, baina hemen idorpe polita dugu, eta bai, giro ederrean, jendea hurbildu da, baserritarrak ere animatu dira, eta urtez urte hau indarra hartzen ari da, bai. Eta espero dezagun, hurrengo urteetan ere hola izatea, eta fiskal lehen sektoreari, ikusgarritasuna eman, bera, herri industriala dela erraten dute, baina bada baserritarrak badire, eta interesgarriena
ben jende gaztia eta ere ikusten da, animatu dela. Eta parranda pixkoatikiko aukerari izango da gaur edo? Hori beti dago aukera hori. Ben animatzen dana, Baskal ondoren, gero libre, ez, bakoitzak, bai, giroa gongo da eta batzuk animatuko dire, gazteak bereziki, bai. Bueno, eskerrik asko eta egun ona izan. Ederki, eskerrik asko zuen.